Sakeak sekulako garrantzia du buruz buru. Leon Castilloak altunari eman dio, eta lehenengo sakeak tanto egiteko baliatu espaditu ere, jokoaren ekimena hartzeko bai, eta sekulako aberia egin dio Unai Lasori. Fresko amezketarra bi eskuekin. Piloteoan agindu, eta ezkerrez txokoan artez bukatu, 8 eta huts aurreratu da Jokin Altuna. Eta aurkariari alako aldapapikoa ikusita zalantzak pilatu zaizkio. Ondorengo biak sakez egin ditu, biak eramatekoak. Urrengo biak berriz ere txokoan eta 12 eta huts. Txokoa bere eginda, xabuate bezala jokatu du Altunak. 15 eta huts zirela geratu du Jario Alasok gantxo bikainonekin. Sakea baliatu behar, hortik aurrera, baina Lasoia da animoz erasana zegoen. Eta ez du baliatu, 17 eta bat ere aurretik izan da aspekoa. Lasok bere nortasuna atera du halako batean eta kale edo bale jokatzen hasita 4 tanto egin ditu jarraian. Huts egiteko tarterik gabe gelditua zen ordea eta 22 bitartekoak Nafarraren okerrak baliatuta egin ditu Altunak. Aurretik Laso markagailua itxuratuta. Artelana sake errematearekin bukatu du Jokinek. 22 eta 9, 16. finala jokatuko du orotara amezketako aztiak. Maia ikaragarri dauta kosta eta ez. Eta iristetzeanen, ratxantza duenen emateu errex saiatzezala, baina iristetzeanen gogo aukitezu ez, eta txorratzen hori gizor.